Aia! Iepa! Hola zuek! Ta ongi etorri! Claro, ja ongi etorri ez, hola zuek! Hola zuek! Ta ongi etorri maketu irratiko, saio berri batera! Hola zuek! Gaurkoan, Andrearekin gauz. Hola zuek! Que me muero. Ba, mentxe gare. Bueno, Andrea. Venga. Tell me. No, bueno, a ver, no las tengo ahora. No sé. No era, hola, es que ez dakit, hola ya está de frente y de repente galderekin, baina nola izan zen zure txat, bihar inizunean WhatsApp bat, esan ez, bueno, Andrea, gura duzu maketu irratiratorri. Hau izan zen, edo... Claro, baina izan zen, claro, bihar nahi nizun Twitterretik un MD. Porque normalean kontaktatzean pues gure gonbidatuekin beti egiten dugu Twitterretik. Ah, vale. Orduan, baina dituzu MD-ak desaktibatuak. Osea, es que... Hori ala euki. Osea, claro, esen igunez jarraitzen Twitterren, por predeterminado doa de bakarrik bidali al MDs a la gente que sigues. Vale. Orduan, como no había follow back, ezin nizun pues bidali persona. Orduan, okurritu zitzen, tú, si ni dokat Andrea en telefonoa. Orduan, pues yo contra las confis badi nizun. Ba, claro. Bueno, itxoine, hori nantzun horretik, gare josun etxia. Aka, es que ez dugu kontekstua, man. Gare josun etxian. Segaitxi gare josun etxian. Bueno, hemen persona batek, Josuk, ez da belako te ditu Bilborrok, era this morning, sin más. Bai, osea, sin más, problemas de la vida, Bilborrok leku publiko bat denez, ez da zelik gurea, pues beste norbaitek hartu dezake lokala, eta lekuak kendu. Total, pues gaur, astu zaidara eta berandu deitu dut, eta deitza, gainera, esa gainera nahiz el ridículo. Porque, gogoratu nahiz de repente, arratsaldeko ordu bietan, deitu bar nuela Bilborrokeri. Eta bidaltzen dit WhatsApp bat taldeari, en plan, boa, astu zait bidaltza. Eta esaten dit, non raieiz, inork ez dura biltzen Bilborrok. Total, deitzen dudala, eta reservatuta dago arratsalde osoa podcast gela, eta ni me cago en todo. Así que, bueno, beste norbaite dago erabiltzen orain podcast gela, eta improvisatu dugu setup bat, hemen nidetxean. Kutrismoa aldarrikatzen. Bueno, eta galderia erantzunez, gaurko estiradian emani, lagun batzukin bergarako arranuan, trago batzuk hartzen, eta WhatsApp batzuk jaten, eta motiba binintzen, en plan, bua, klaro baiet. Eta entzun da ona, eta ikusten du hau. Bai, eta esaten dut, pues claro que sí, eta bamen dago. Así de gainera izan zen, en plan, buah, no sé, es que viene motiba binintzen. No sé, nire txapa esan zen subidon en plan, toma! Bezi zuek! Bueno, eta gainera, ezagutu pertsonalki desvirtualizazioa izan zen Gaztea zarietean. No, Durangoko azokan. Hola, egisa, baina urtibete, bai. Durangoko azokan izan zen. Osea, betoko dugu gutxi barru urte bat. Urte bat errazio. Un aniversario. Por eso ganean. Buenísimo. Gainera izan zen, claro, genekien Arkakuso berta joango zela eta gainera guden grabatzen blog bat, gure lehenengo bloga. Eta orduan elkartu ginen Arkakusekin eta repente atera zinen zu, en plan, kaixo, Andrenaz. Bai. De hecho, egiten zinen blogean, gure blogean. Egisa da, eta seguramente hau ikusten egongo da nire lagun bat zegoetan eridazten, en plan, agertu zamaketu irratian, Dani, Zer da hori? Cada ese tipo ezagutzen, ¿no? Claro, nik esan egon, pues, balima, en plan, un vídeo que grabas pa tu madre, en plan, hola, ma, bizirik nago. Ya, en plan, bueno, zer nizan zen zure txat, bueno, gustatu zaizu gaurko, bueno, urtengo Durangoko azoka eta eman zen egun el speech. Bueno, bai, postoak ondo daude, musikako sonalde ondo, baina egin zenuen kritika a, nola da? El de Zetak, no las... Pero, reparen, Kriston Koli esaukada. Hori, bai. Baratzen es la crítica de, no, es que zaitu ondo iduritze, porque leku guztia okupatzen dut eta, no sé qué. Es que, claro, es que, o sea, buah, egisa da, nuen super azarre. O sea, gainera justo, beria estan, azuma, sarrera onduan, o sea, sarrera principalak, eskinetakoak ez, erdikuak, eta,
Gainera, me agobio bere modu. postua zegoen justo sarrera. Hori da, eta- Osea, eskietako sarrera batean, justo. Onda. Eta jaten ondo pentsau. Baina gainera zen como mazo bipolar, porque alde batetik zegoen aserre por... Por eso, por baina Berta, baina gero posi. zegoen en plan hola, Musarten camiseta sinatu dit, que Buah, ilusión, me es que- encanta. Bueno, hau da bere begarren kamiseta, Olaia ez dago firmauta, igual tipo esakin edo, jo que sé. Baina, bai, que fuerte. Olaia Ziartek bere lehen kamisetia firmau zuztan. A ver. Ai, arratsaldeon gorroto, aupa Bergara representatzen. Ai, claro, Es que que gorrotoa majo. justo bertakoa. Bai, beraman pelura juten da. Hostia. Es que, referencias. Bueno, Ikusita du zure amaren pelua, ikusi dut el blog. Ah, Osa, ez pertsonarekin. en plan que... Bai, takoso. No, baina, guen batean, bueno, de hecho, arrintzenan, hasta azkenan zure bideoak ikusten hartzeko los clip de hola, zuek, bai. Hola, hasi nintzen, como egiten recap de zure bideo, bueno, Claro, bideo batzuk. bai. Eta entre otros, aterazen zure Hori da. amaren lapaindik. Poco se habla, ikusi nena ni en promua, ni en plan... ¿Qué puta sinvergüenza, con qué pintas apareces público? Que en Hacen plan... un mix de todo. O sea, tipo de txoko pijaman polarrakin horraztu gabez, nada. Eta gero pentsatu, a ver, si es que en sí, pues, eres eso. Una vergüenza en persona, gero pentsatu da, supermona, pues, ¿qué eres? Pues es que todo, pues no. Eta diako su mazo transformación de pelo. Bai. Bai. Baina, nabar, oza, kiskurrilea gero... Daukazu Ja. batean, egin zenuenean blog bat de cocina, Bai. zure planida super adultauta, eta gero de repente daukazu hemen super recogidito eta... Es que, gauzia da, o sea, reglia gaitxe gatenean, nire bizitzaren ningo aldiz, o sea, txikitaneko nire lizua, beltza eta liso lizua, eta mitiko flekillo, baina holan. Egan, porque era innovadora. Eta, Txikitatik. hombre, eta reglia gaitxe gatenean, kiskurtu gaten, baina mogollon. Eta, traumatizauta nuan, porque mi pelo no era ese, eta ni ama, te reclamo mi pelo. Eta orduan nire analizaua, eta gero batzutan tipo esaten nahan, ai, es que poco volumen, eta ineban permanentia. Evidentemente yo me veía horrorosa, eta jendeak, ai, que guapa, holan da ni, pues chica, holan ez naiz ni. Eta hoin naiz ni hau. Osa, holan justo orain esan duzuna komentatzen, ez gaur justo unibertsitatean komentatu dugu hori, noiz hasi zineten reklamatzen zuen gorputza, zuen gurasoei. Ah, nire super txikitatik. Porque es que gaur justo begon gara unibertsitatean hitz egiten de cortes de pelo. En plan, justo nire kide bati, que bere gurasoek, pues, behartzen, le ponían el pelo rollo flekilloarekin. Eta bera konturatu zen, flekilloa zitzaiola ondo geratzen, eta orduan, pues, egin zuen la reclamación de ez dut gehi hau, flekillo eramango. Ah, vale, ez dut lauren. Eta lortu zuen rollo, pues, o sea, como esa imposición de 10 urterekin ja erabakitzen bere luka, bere estetika. Noiz lortu zenuten zueko lan hasi por curiosidad de la vida? Ez que uste txikitatik beti izan ez rollo. Hau ez du nahi, oseke, eta, de hecho, kontatzen niaten nire gurasoek askotan, behin Busturian, nire herrian, epine ziatela arropa, eta ez nuen nahi, eta kendu nuen guztia, eta nintzen kalera. Bilusi. Que motivadora. Hortalean, geratu nintzen ilusik, eta gure auzokoak, lagunak dira, eta jotzen, oie, apaso hemen joan bilusik negar egiten, kanpoan, no seke, mea eskale kale, basik, justo portalean zona horretan, eta bete kontatzen diate, como que beti nahiko rebelde izan naiz. Txiki. Bai. Ni txikitan juten nintzen, osea, ez dakitan trauma edo asko gustatzen gatela, baina mosorratzia me encanta. Eta txikitan tipo nera bai, ikastolara juteko, eta gaur nahi otkun printzesas. Bihar... Ikastora joaten ziren mosorratuta? Bai. Me encanta. Osea... zaten zure kide guztiak normal, eta zu, printzesa. A ver, osea, tipo, batzutan bai, baina evidentemente, batzutan irakasleak ez dutuela gaten hola juten, porque segaitxik zamen zazu berezi, ¿sabes? Pues es, sin más, ez da gaur eguna, eta punto ikasin diozu orduan, bostetan ikastoratik irteten ginean eraman ekartzen zoztan, jantzixa. Que bueno, ostras. O sea, adibidez, nire lengusari be gustatzen zaio pilo bat mosorratzea. Es que me encanta eta doka, yo que sé, bombero, de pirata, no sé qué, eta bai egiten duela, pues, yo que sé, astean zeharez, que klasa danen, yo que sé, zapatuan edo domekan, pues, hoy apetece, eta esan gaur pirata, tal, eta irteten da, pues, domekarrun batean de pirata. Bai, es que super zilegi da, eta ez dago normalizauta. Es que hori da justo hor komentatu dugu gaur de... Ez dugu, ai, mierda. Ez garela aske, en sí. Ni de palo. En plan, da, esaten dizute, gura baduzu irten zaitezke de pirata jantxita. En sí ezin duzu. Osea, bai,
baina a veces, porque egongo zara epaituta denbora zoan, irtetan kalera, egongo zara, en plan, begiradak izango dituzu zer gainean, tal. Orduan, en si, askeak ez gara hori egiteko. En cambio, umeak bai dutela askatasun hori, bueno, ez da askatasun da, umeak direnez, berdin zaie dana eta... Hori da, inozentzia horretatik, en plan, bueno, ume badala gaiozu, ja, eta ni heldu bat, ike. Baina, eske gainera, egun berezietan be, ni behintzat, epaitua sentitu naiz, oza, adibidez, praktiketan egon nintzena nire lehengurtan praktiketan, que justo ez da arteten argazkia, mira, da justo orgoiko praktikalia. Ai, umetxuekin. Umetxekin, bueno, irakasle izango naiz, así pa poner contesta. Porque igual praktiketa yo que sé, bombero, no, en plan, irakasle, en plan, rescatando a niños. Ikastetxe batean. Eta justo ba, praktikaldia tokatu zitzaidan Halloween egunean. Eta justo izan zen azkenengo eguna. Eta irakasleak eskatu zidan, oie, etorri Halloween egunean mozorratuta, irakasleak mozorratuta etorriko gara, erdoan umei ilusio egiten dielako, tal, no seketan, bueno, venga, va, pues, por los niños. Eta mozorratu nintzen bueno, mamua, oza, hartu nuen zabana bat, nuen, pues, bizulo, eta, bueno, pues, lo más simple, ez nuen mozorro bat erosiko. Eta Halloween egun batean, non, en teoria, mozorratuta joatea ondo dago ikusia, irten nintzen goizeko 8:30 kalera, eta sentitzen nintzen super epaituta jende guztia begiratzen irtintzen mozorraekin. Eta kendu behar izan nintzen bidetik mozorra, porque me sentia super observado. Nire hori gutxi gabeak etatu ditzaidan aurten, Gerekako jaietan, azken eguna mozorratzen zara. Eta gatu nintzen, hain beran du gernikan, eduzela eurrengo eguneko amabiak. Eia gau pasera. Eta nengoen, guztiara nintzen, Minnie Mouse. Eta hasi nintzen kentzen tutua, oza, edu nintzen ja mozora erdia kenduta. Menetan, zegoen erdia turistaz beteta, haiek galdetzen guri. Baina, segitatu da, zerete zabete horrela gantzita, eta ez, esan dira guztagoa entzuetan jaiak, eta azkenengo gunean gendea mozoratzen da. Eta gendea flipatzen. Pero bai, lotxa, sentitzen. Egun bat egin behar dugu, maket mozorro. Mesedes! Maket mozorro, merda. Mesedes, me encantaría. Eta grazitu guain bat gonbidatu eta bakoitzak eta desfile desu. Vale, edo segaitxik aukeratu da ben hori. Ba, en verdad. Venga, bai, ya está. Superplan. Bueno, asko pasatzen zait, konfirmo. Mozorratuta noiz, oza, Halloweenen, edo, bueno, hemen normaltasun gehiago dau, inauterietan batez ere. Bueno, Halloween horindik no akalau, guler dezake dala, baina bueno. Totalmente. Baina nire gustatzen zait, mozorratxa, baina ridikula egiten. Osa, ez bateago supermona, oseke. Ez que, guriko herrian, bueno, oza, gu gau gaitalau. Eta... Hogeitalau? Pues hori da gero sobar, eta zazeko adria da hori. Osa inbestu jendea. Pero quedatzeko, la que se bat egiteko. Ba hori, pixkat, pues, como podemos. Eta, oza, hogeitalau, gureko herria Riders deitzen gala. Eta gero, mutilekin, ba, gero Riders. Zeirak dia gero nola, eta gu Riders, ba, gero Riders. Eta, jaztu jatzi zen bene ban. Mozorrei buruz. Ez dakit. Hola, en shoket me he quedado. Ose, ¿se esan dozuzu? Mozorratxa, baina, ridikula. Bai, hori, gureko herrian, o sea, gustatu jako de mozorratia de guapas. O sea, chica, no, si vas a ir de Aitona a Mona, que me parece mozorra super cutre, jun hondo, o sea, es una señora de 70 años diruduna con el cardao en el pelo. No, chica, jun de fea. O sea, de fea, pero bien. Nere iritzi pertsonala. Eta hola, por curiosidad, o sea, saldu mesedes nola saieno getalau pertsona. Ja. Ez que ez dut ulertxe. O sea, gu gaia, zema garako aian bederatzi, eta da Ez nahiko... gara gai. Ta ez gara gai denok batera... Apaltzera joateko. Hori, gaur justo, lehen komentatu dizuguna, joango gara urtebetetxe bat ospatxera, eta ez dakit danok joango garen. O sea, danak batxara super kaotiko, orduan, hogetalau, ez que da klase bat, o sea, klase bat dira hogetau pertsona. La cuestión es, a ver, kuadrillismoan oso kontra nago, sentitzen dut kuadrilla, baina, osea, gu ikastolan, ikastolakoa gadanok, eta ikastolan azten zan horrekin, ba, bergara nola sortzen dia kuadrilla, gero batzuk aldatu txendia, ez batzuk ez, eta gu, ba, neskak esan ginen batzen, da, pues, kindako neska danak, praktikamente. Eta gero, ba, mutilak bai separau zirela pixkan gaixo, eta batzuk indako harreman gaixo, eta batzuk gutxio. Total, que hogeita dago. Baina, horango galdera, konfiantza duzu zure kuadriako
denekin. A ber, danekin ez daukazu konfiantza iguala, baina... Eta, hau da, askotan komentatu duguna, imaginau, pasau da juerria, zapatu baten, eta igandean, irtetzea galera atzaldian, eta, bai kontatzen duzu, atzo llega hori egan ez dakizinekin, atzo hau pasau jaten, gero batzui kontatzen gatu, con más detalles, eta bez batzui, pues lo dejas ahí. Baina, orokorrian bai, eske bai, a ver, badakit dala super saia ulertzeko. Ja, eske hainan dia no asimilo. Gero hori, pues imagina, faltzera juteko, eske, itxen dugu lista, ez tenga itxen faltzera juteko lista, ulertxe du zabat egiten zuen, hilean behin urte betetxak. Claro. Serio geta lau, batzeko una baina. Hori, ostegunian azten da, zapatuan kalien afaltzeko listia. Eta bukatzen da, tope, zapatuko egoartiko iruretan edo lan. Eta deitzen da, hola lekua dago, ez, vale, pues beste batera. Eta bestela, okadioak eta soziedade batera. Eta sariek dana ikastora berekoak? Bai. O mix? Ez danak ikastora berekoak. Gainera ikastola. Gu behirten gara ikastora batetik. Horregaitxo garen mendigo jo. Pues curioso, en verdad curioso. Gu adibidez ez dakit konfiantza, uniko ez dut konfiantza, ni behintzat, konfiantza dut kuadriako guztiekin. Baina, bueno, sin más, harritu din nago, en plan, hainbeste pertsona. Ez que da heavy, mutileekin igual gaugaita masagazpi. Ez que es heavy. Zer... De hecho, ontsa bertan begiratuko dut mutileekin, gero Riders... Gero Ridersen, a ver si magar. Nire único klasea, baina handia gara, talde hori. Gero Riders koalizioa, sí, aquí está. 35 pertsona. Ai, ama. Oh my god. Bueno, Spiderman da. Ustrega, kriston testua. Gure lagun taldean sortzi gara, eta kriston pena ematen dit, zeren konfiantza soilik irurekin daukat. Ez da batekin konfidantza gutxe daukadala, da zuzenean ez daukadala erlaziorik. Ta pena ematen dit, baina oso txarra nahi sozializazioaren kontua. Sozializazio. A ver, nik ulertzen dut, hori da superlogikoa, Osa, gero bakoitza dan modukua, osa. Ez que ni adibidez hori, osa, ez da por criticar Spiderman, Baina, ematik como pena asko, de edukitza, jo que se, sortzi pertsonako da, 10 pertsonako kuadrilla bat, eta soilik konfiantza izatea soilik birekin urekin, porque da como amistad falsa, de bai, bueno, batzen gara, baina, no sé. Neri horrek baino pena gehitxo ematen du, ez da, bat ez beko herria txikitzetan pesatzen dara, osea, que gurian batutan be, kanpora jute madia edo lo que sea. Da, imagina, osteguna, sabatu, bueno, edaztian zehar bez, nahi dozu irten kalera, eta igual ez tokazu zeinekin. Eta me parece, en plan, tipo, que no te pase eso, bai datzi, bakarrik nagoan, nahi zuekin irten, claro, baiet, osea, tipo, kuadrilla txikixo izatia gaitxik, que no te quedes etxian, en plan, txupela, bat geratuan obisuak, enbestia ino la petite salir, eta beste bixak, dare, haciendo X plan, pues idatzi beste batzu di. No sé. Partidaria de eso. Bai, ni partidaria de ez soilik kuadrilla zirkula izatea, osea, porque daude kuadrillak eta gero daude kuadrilla toksikoak. Nik ezagutu ditut las míticas kuadrillas de nola, geratu zarela beste pertsona batekin que no es de la cuadrilla, eta como que ez dizute kuadrillatik botatzen, baina hacen rollo ghosting, de bai, gauz gara geratu, baina casualmente geratu dira escondidas, porque ya es da de la cuadrilla, porque no. Tu, olako kuadrillak da lo peor del mundo. Bai. O sea, mesedes, por favor, komunikazioa. Ante todo. A ber, gorroto, batzutan ez da holan, en plan, onder baten zabatzuekin eta ez dauka zertan laguntasun supersakona izan. A ber, be. Harremen asko daude, azkenean batzuekin akaso harremen oso estua, eta beste batzuekin jateko parandara, sozer jateko, bekira joateko, behaz. Jo que se trata de cuadrilla de mendiko cuadrilla. Hori da, super zile. Konfiantzako cuadrilla, jo que se, lagun desberdin izate hori, hau. Bai. Ahora por cambiar de tema. Venga. Gora kuadrillak, baina nahi dut kronologia jarraitu. Ezagutu ginen Durangoko azokan. Sí que nos hemos ido. Durangoko azokan ezagutu ginen. Gure urrengo, bueno, yo que sé, quedada izan zen Gazteazarietan. Eta bere garaian saiatu ginen Arkakusoa gonbidatzen Gazteazari buruz hitz egiteko, ya está un poco pasado, baina zuretzat zelan izan zen esperientzia hori? Es que nire buruan itxote el recap,
y menudo circo de noche. Osea, niretako izan zen, eta kuadriakoa izaten noitzen, izan zen una puta fantasia, baina aldi berian zen una mierda, porque zeren nire kuadriakoak edo, zeren, osea, ezin zeben erekin bizi hori, y me daba una pena, en plan, que gero bazeren, bai, nire irratiko lagunak, zuek, osea, niepe eta honek, ez dakit jende asko zeugan, baina... Es que gure kaso joan ginen kuadrillosoa. Es que maketu irratia da gure kuadrilla. Orduan joan ginen ia denak, osea, denak ezin ginen joan, porque Martin zaun Sevillan eta bainat lan egin barzuen edo ikasi barzuen tal, baina joan ginen 7 pertsona, eta izan zen... Arnibe, egon nintzen, osea, izan zen fantasia, be. Baina, gure kasan izan zen, ez genuen jende asko zagutzen dagoen ginen, como borobil batean, maketu irratiko. Eta, bai, en plan... Es que, tu, pánico, badakit pertsonak direla, baina, yo que sé, urbiltzen ziu Josune, de Uncha, de repente. ¿Qué haces? O sea, da en plan... Pues seguir la conversación. Es que da en plan, badakit pertsona normal bazaren, baina es que niretzat zaude otro nivel, en plan, ezin dut zurekin hitz egin. Orduan, hitz egiten genuen, pues yo que sé, Arkakusekin, Arkakus urbiltzen segurekin, tal, baina bestekin kostatzen zitzaigun urbiltzea, Miluseko aurkezlarekin zaiatu ginen hitz egiten. Antxorekin? Edo Iaskirekin. Super majas. Bueno, aurkeztu ziguten Miluseko zuzendaria. O sea, así de... pero de... Bai, Juan biako zate. Maketo Milusera. Mesedez, bai. Bai, es que eso nunca sería básico. Eta, zer, protagonismo, eta kamiseta batzuk, maketo irratia, eta bentsat hacer promo. Buah, egin behar dugu. Beste gauzo bat lista. Pero es que es super random, en plan, buah, urbildu nintzen jasken gara, buah, gustuko dupio bat zeu programa, no sé qué, ala, eta deitu zion beste motil bat, en plan, etorri, no sé qué, eta zate, biro da Miluseko zuzendaria, asko gustatzen zaiola gure programa, tal, eta, ai, jo, placer bat, ez hau, eman zidan eskua, tal, ez eta, bueno, aquí con altos cargos. Ni sentido nintzen super famosa. Bai. En plan, sin ser nada de eso yo. Bai. Baina, fua, daukate bai sensazioa, egon nintzela jende askokin eta inokin. O sea, da, en plan, oso motza. Eta, no sé, me da pena. O sea, oso guai, oso ondo pasau negan, eta horri eskerrak, adibidez indot krustan harremana LDR-ekin. Eta, majísimo, es que una persona... Osa, hori esker, bueno, gure kasuan, desvirtualizatu genuen Euskal Sortzaileen parte handi bat. Porque adibidez, Julen Po, ez genuen ezagutzen, ANPPs... Nik ez den ezagutzen inor. Osa, pertsonan ezagutzen eban, hori erratikoak, eta guazeneko Ander Rovira, eta ja. Egu pertsona zeli... Ai, que me mata, irabazi arte. Egia da que los de Guasen izan zen, gainera atrezen gure blogean. Porque egon ginen justa grabatzen, eta atrezen, oza, ez genuen elkarrezketatu, baina atrezen iragatzetek en plan. Mira que majos. Baina gero izan zen super guai kainak ezagutza. Gainera, ezagutzen zigun, que era en plan, guau, que fantasia, conocen maquete ratia. Oza, izan zen nahiko potente. Baina, eta gero gaua be, joan ginen Antxokira, ez que Antxoki gero izan zen, de repente... Nien nintzen egon isa. Ez nio Antxokira? Ez que, junginen Antxokira eta alpeskoal, eta gertu zen begerkante bat, osea, ezin dut kontau, porque ez da nire gauza bat. Eta, sin más, eta kanpoan egon ginen pila denbora, eta, bueno, sin más. Errondo pasagon eban, dentro logika bai. Eta gainera hor... Sorry for el hype. Antxokira joan ginenean, ja... toque suelo, en plan de... Porque irten ginean Antxokitik, Antxokitik, Euskaldunatik, hasi ginen ez, bueno, pues jo marko gara Antxokira, no? Oinez tal, eta de repente, pamentu guztiak, lasai, taxi bat eskatuko dugu, tal, no sé qué. ¿Cómo bai? Taxi ziango zinate? Nik guk ez. No hay presupuesto, guk ez. Gu oin, acá, de repente, pues, denak, Peio, bai, taxi bat eskatuko du, tal, kaina, kaibe, no sé qué, tal, que es un presupuesto para taxi. En plan, hor ya, nabaitu zen la diferencia de quién trabaja y quién no. O sea, ya ez da famatu izata, da, simplemente ez dugu la de que egiten. Bueno, neriko etxean eramen zuzten, Baina, bueno, gero izan zen super rand, claro, además, izan zen Antxoki egun normal bat. Izan zen osteguna gainera. Osea... Izan zen osteguna, gero nintzen ni klasera, Santander etxuli bat nintzen platika Euskalako ospitalean.
Él no Santander desubicadísima. Ya han dicho lo que informática zegoen, eta kasla, saltzen un comando eta programatzen eta... Bueno, fatal, egun terrible. O sea, a ver, baina eta zer hortan funtzinen. Hartu nuen lehenengo busa 6etan. Egin nuen lo ordu bat. O sea, gau pasaz funtzinen. Bai. Bai, Eta gainera, hain arra izan zen, nire klasekiak etorri zera Bilbora justo kafean txokia ere parrandan. Esaretu goratzen. Eta batera funtzinaten? No. Eta itzulekien dara batera busean. Ah, vale, vale. Duen intermodalen. Vale. Tenen suskarara, mente, kainaka eta nire klasekiak Santanderrekoak direla. Ja, entiendo bandera. Super flipando gaurretan gainera. Bara libre zegoen, Euskaldunean eta takata. Eta ya nintzen, bueno, eldo nintzen Santanderreka super guap. Ni hecho izan zen fantasia lo que había guardarropas. Ah, bai. O sea, hombre, porque bestia la ver que hago yo con todas las capas que llevaba. Ni se te saltó un guardarropas gratis. O sea, urbiltzen eta baila, segorreko dizu txamarra tan igual. Hombre, baina, es que, o sea, hori zan privaua. O sea, jendia gontzan eta jendia nako nabia guardarropa. Eta gero, porque nos terraron el chiringuito, si no, ahí no teníamos. Hombre, o sea, nire ustez lagatzen duzko hori fiesta privada, y de ahí saldrían unos marujeos. Ya. Esa, ez du goratzen ninguna las marujadas, baina la más maruja de todas, Arkakuso. Urbil, te lo juro, Arkakuso mete zaitugu. Urbiltzen zen gugana eta esaten. Bira horiek. Ah, bai, pentsatzen bera. No, bera, es. Urbiltzen zen en plan de cotilleo de. Mira, hau, eta hau, mira nola daude, no sé qué. Maitzi, abernita zizan zinun. Tu, gainera, nik ez nitu danak ezagutzen orduan zen, norda hori. Ni be batzu nidea, eta zuan Xordi AMZ eta, bueno, bere salez deitzen da, gaztean zuan, osea, bueno, nirekin sartu zen, bekadun bezala, eta gero geratu nintzen. Eta berak esaten zuten hori, ez dakizein, Dania. Me encanta beste hori, eta bada, ez dakizein. Y yo así me enteraba de las cosas, pero sin más. De hecho, jarraitu baino lehen, es que idatxo digute cositas. A ver. Spiderman-derrek dio, lehengo egunean izan behar nuen Arkakuso ezagutzeko aukera, bigarren kafi erretxoioko Baskarian, baina gaizotu zela, eta... gaizotu zen, Arkakuso, eta zen joan. Eta bueno, egin duen plan publi de Spiderman-derrek zabalduko duela podcast bat. Kompetentzia. Eta esan digu, laster kompetentzia lagun batekin podcast bat egingo du, jeje, lasei beste ordutegi batean. Gue bai, beste podcast bat inbeu. Beste bat, más competencia. Bueno, guria izango da, martxotik aurrera edo, bueno, no se sabe, aperi. Exclusiva. Mira, ahora como no salga me muero. O sea, ahora proiektu baten, beste proiektu baten, tengo da, bueno, podcast moduko bat, bai. Baina, o sea, ya más igual, eta baina izango da beste formatu baten, beste izin batekin. Baina, podcast casero. Edo, bueno, igual ezin duzu zer esan. Baina... O sea, es que ez da nahi publin bihot, tximaz, egin klakek, buelta bat eman bihotza, bere podcastai, eta, beste sozetarako lau. Hori bai da, exclusiva, benetakua, confirmamos. Oh my god! Confirmamos. Mira, justo oran cotillo de Clack. Clackeko kide batek, gurekin jarri zen kontaktuan. Bueno, ez dut esan dezakala. Izan zen... Patxiku. Ez dakit bere benetako izena. Patxiku kalamua Twitterren. Landeta, Aritz. Aritz, bai. Supongo. Bai, Aritz Landeta, bai. Jarri zen gurekin kontaktuan, behar zutelako bideokoi buruz sekiten pertsonai bat. Bai. Eta behar zuten egun batetik bestera. Tarduan jarri ziren gurekin kontaktuan, porque Patxiku bueno, gure lehenengo gonbidatu izan zen. Maketo erratean gure lehenengo gonbidatu izan zen. Ke nivel. Eta eskatu zigun, ia bera joan alginen, eta ni me hizo mazo ilusión gonbida, pero en plan, buah, de una, nigatik perfe. Baina, claro, gauden justo azterketa garaian. Qué putada. Eta nik uste nuen izango zela bideodeiez. Eta, claro, ez nuen ezagutzen momentu horretan Clack podcasta. Eta, claro, esan zidan ez Donostin izango da, bihar, zela, ni azte azkenetan klase dut. Ez daki goizeko, ez daki zer dutan, eta ni, osea, fatal todo. Osea, nao, azterketa garaian, bihar goizez klase dut, eta egun batetik bestera, en plan dena planeatxa, eta esan nion,
Es que gainera, maketorreteko inork ezin zuen. Orduan, esan nion, por desgracia, setx, baina, mesedes, etorkizun batean, behar bazuten beste norbait, que estábamos preparados horra joateko. Perfecto, kontuan eukiko, muy bien, así me gusta. Baina, bueno, pues etorkizun batean, hemen gaude, klak, gazte podcasta, behar bagaituzue, pa lo que sea. Baina, bueno. Nor da patxiku, bilatu. Aritz Landeta. Bueno, hain ez bada bera, beraz tu la cagada. Aritz dizten da, ustu gaitzen dela. Bai, rubio bat. Twitterren, patxiku kalamua. Bai, Aritz. Patxiku kalamua, bien de majo. Esan zen hori gure... Ez que gainera ez dakizagatik esan zen gure lemo gonbiatua. Twitterren zeo segi izan zen. Uste dut eskatu zigula, en plan... Joan naiteke zuen podcasta, edo guk eskatu genioen, ez daki nola izan zen. Baina izan zen super improvisau, gainera zuen bera horpegi erakutsi, porque zen como super secreto. Eta gero podcasta bukatu ostean, porque claro, de hecho podcasta igota da YouTubeen. Podcasta bukatu ostean, piztu egin zuen kamera guretzat, maketo errateko kidentzat, ikusteko nola zen benetan. Eta izan zen, bueno, podcast bastante curioso. Gure lehenko gombidatetekin oso ondo igago genuen. Patxiku.kalamoa, hori, ez que dago de iru. Porque justo Twitter kontu eramatute iru pertsona, Patxiku. Ibaixi, ez que honetan. Hola, Ibaixi, izen moduz. Api. Pasatu duzu epizkatura mesa. Bai. Bueno, me dauko drogea. Itxurretik ertetzen da, así que bueno. Gratis andana. Buen presupuesto. Buen presupuesto, yo soy una... Favor, hor. Etara. Ez que men dauke gauza bat, ez debena nahi erakusten. Gautza erakutsi. Atera nahi baduzu. Va a salir todo mal, baina bueno. Kontos mitaikin. Eta saria da... 4.559 ¡1000 euros! Hay que saber eso. Bueno, ahora gure irabazi genuen... Ez, otsailean betetzen dugu urte bat, gure saria irabazi genuen. Ona, Casi ni un euro. Bai, gastatu dugu 5 euro. Eta gare, hemen. Eta gastatu dugu edadontxa huetan. Ostia. Osa, ditut gehiago hor barruan. Osea, kutrismo, maia, por favor, maquetizatia. Ez dakit, izan genuen uste dut gonbidatu bat, esan du, un poco de fuste, orain dugula dirua, hasi barko gara erosten gozatxo bat. Eta joan gina el chino de lau. Unos pasitos. Eta edadontxi batzuk, gominola batzuk jateko egun horretan, eta zelo, kroma ipinteko. Eta izan zen gero kroma jauzi zen. Bai. Izan zen, ez genuen ez da maketo hori uste dut, Igo. Zara gogoratzen? Bai, izan zen el de... Igo genuen askenean hori? El del clip de Paqueto Dancha. Dancha, baina hori... Bai, uste dut digota abuela. Bai, ez que behin pelatu zitzaigun, ezakit nola, audio bat. Mesiren Joseph. Super hona. Joseph eta biok. Movida da... Eskita sakon batean, eta tartean, ese itxuan zoirik bideo bat, Messi. Osa, berriz etorkizun espero dugu urbil batean voltatzen mazaran maketo erratira. Eta Bilborrok ezagutzen, Bilborroken dau ekipo dela hostia bat. Bai, egon da nago. Eta ez dakigura biltzen ekipoa, ez dakigurako kable guztiak erabiltzen. Pues, zein izan zen arazoa, nahi gabe jarri genuela bideo bat YouTubeen, eta ez genuen pausatu bideoa. Orduan, hitz egiten genuen bitartean, zegoen denbora osoa, eta bideo galetzen de un latino hablando de Messi. Messi eta Antonella, zen gainera. Eta zen bideo bat superturbio gainera. Antonella petito feo. Antonella Messiren gaztea. Ez que... Gainera gontzen 20 minutuz bideo jarrita. Eta txatean, hasi ziren idazten. Audio hau zen. Edan txuten, Era upa. Eta bainat, zegoen en plan, pues, gure teknikoa. Dan ikusten, eta kao, mikro aktibatuta zegoenez, paso del tema, si mikro dau piztuta, kao, mikro zegoen piztuta, baina zegoenez audioa. Bidearen audioa asko saltuago. Ego gatu hori, hori ez nuen. Eskatera zen hain txarto que... Ez nuen niego. Ego gatu momentu hori, en plan, zakit. Ja, ez que... Baina hor, jo, ni pentsatzen dut, tipo, te ríes, baina guztau zu hori lehenengo, y dices, esta gente que es un normal, o sea... Vale. Hoy igual zen bosi esaten dut, nahi txego da, bla, pero... No sé, bueno, ez da que jende oso raro dago. Bueno, ez daki, zer gehiago. Bukatu dugu lehen gaztea sarietan, ez dugu... Bueno, en verdad... Gehiagotan bai egon garela, de hecho egon gara urten be, Bilboko aste nagusian.
Vale, se me nahi maken izako horra. Egon ginen, Bai. noren kontzertuan egon ginen. Kainakai. Kainakairen kontzertuan, egia da. Baina lehen haue, osea... De hecho, daukat argazki bat, Twitterra egon nuela, danak batera, en plan... Bai, eta Ibai zure izare, baina hori, osea, bale, egon ginen hor zan kaskagorrin. Vale, ubikatzeko en mi vida. Eta gero egon ginen kontzertura. Kainakairen kontzertura, bai. Vale. Izan zen fantasia. Total, makina hori billetiak botatzekua. De hecho... Es que nik ez daukat, eta... Nago azarre, porque nada de... Biogeo. Badauka. Nada el que dauka toc de tirar cosas. Diogenes. Hori. Bai, nik bai daukat olako karpeta bat. O sea, erakuti cámara, por favor, Kainakai, necesito uno de esos, amiga. Pero estamos esperando, Eta makina batekin. Bai, un mitiko makina que me voy a ser pero... Pues, superando hartu nuen lurretik bat, bueno, fijatu, lestu eta dauka izango nuen kalipotxo pizkat, kalimotxo pizkat, baina hemen gordetak norkat hemen recuerdos de la vida. Beitu, gazteazarietako fusteria. Gazteazarietako, me dauka de beste festival bat, pues yo que sé, un kebab. Me encanta. Olakoa gordetzia da bizitzia. Nik daukat paja bat olako gauzekin. Binde friki. Maketo dollars, esaten dutu hemendik. Maketo dollars, así da. Así bat. Gure bipa. Eta bueno, horbe izan zen nahiko guapo bizitako esperientzia. Bai. Izan zen nire lehenko aldia Kainakairen kontzertu batean. Neria be uste dut. Nire bigarrena. Eso no consigo. Es que gonzan super top, o sea... Eta gero urrengo egunean, pasatu eguna, zu zenbat egun egon zinen azten guzian? Bat baino gehiago. Hombre, bi edo hiru. Ez que, gu batez ere egon ginen Arkakuso eta Jokinekin. Ez que etxi hartu zeben, ez que bronka, etxi hartu zeben eta zuzten ez errezan. Bueno, nik Ibaien etxian eukan, baina, bueno, ez que Ibai, nire bak esan dut ez da, besure ama ipasta batzuk edo kartzeko, evidentemente ba. Osetxo bat, Ibai. Ni egon nintzen, igande baten, uste dut azkenen goguna sala, klakeko sukaldian. Que me pegué una hostia jauzi nintzen. Bilbon dauk, klakeko sukaldia? O sea, kaskagorrin, jarritzen sukaldia pitzen. Vale. Hor, gero egon nintzen, ez dakit, o sea, eguna eusko egon naiz. Zurekin solik egon ginen egun baten. Bai, pero ya estaba. Claro, es que Arkakuso eta Jokin egon ziren solik 2 egunez hartu zuten apartamentua. Eta... Hori da. Bietan egon ginen haiekin, baina bigarren egunean Arkakusoekin ez ginen egon txarto zegoelako jarri zen txarto, que también digo, que putada justo azten nagusian apartamentua hartu eta txarto ipintzen. Ja, total. Eta egon ginen Jokinekin, eta Jokin, egin zen amigos de Izarta Saiz, plan gure lagun batzu, eta jarri zen, porque claro, Izarta Saiz, ezagutzen zuten Jokin de TikTok, eta jarri zen, hostia, zu kaferen semean zara, tal, eta Jokin hasi zen bere spitcha ematen da, ja ez niz kaferen semean deitzen, ja TikTok utzi du, no se queda, en plan azalpean, eta hasi ziren, eta egin ziren, supongo que lagunak egun zirako gauzoan hitz egiten, no majos. No, baina oso ondo Jokinekin. Que, por cierto, gainditu du Zebi idazlana. Egisa da, idazlana eta oindoka oskua. Zebi idazlana. Ez que Zebi idazlana. ¿Qué haces? No, hau uste dela bere 3. urtea. Atera, oza, hori da, bai, prestatzen eta... De hecho, Jokinekin izan nituen lehenengo hitzak, izan zen, aurreko azten nagusan ez aurrekoan, hor ezagutu nuela, bueno, desvirtualizatu nuen Arkakuso eta ezagutu nuen Jokin, eta urbidu zen nigan en plan, opa, Josu zara, no seke, tal, eta ez dakit nire irten zen, ia zebat agiria nuen. Galdetu zidan hori, plan, zebat aduzu? Bai. Eta ni ez penkatu dut azterkita. Justo penkatu nuen, eta ze, lasai, ni be zebia penkatu dut. Osa, lo mismo, bai, barkatu, penkatu dut be zebia. Eta, bueno, aurten zebat atera dut, eta Jokin dau Camino del Zebi. Ez dago zergatik, Jokin. Oso ondo, gente. Nire zantzabal daukat, da tan exagerado el cambio. De Zebi? Ez dakit, ez dut imposia. Niretza zebat izan da loko. Bai. Es que ni batez ere idazlanean. Porque naiz don faltas de ortografía. Vale, eso es euskaran, gazteran be, eta ingelesen ya no. Ez dakidan ez, ondo gara idazten no ez, pues seguramente ere. Eta claro, pues, zuzentasunan beti pengatzen duen. Orduan, azkenean, bueno, ez que ez dakit zer egin dudan, porque nik aurkeztu naiz
3 aldiz C bat azterketara. Lehenengoan 13, bigarrenan 13, idazlenan, hirugarrenean 24. Wow. Hostia. Un año de euskaltegi. Bueno, en verdad, bi. Bueno. Baina ez dakit zer egin nuen, de repente, 13 batetik, de repente, 24 era. O sea, no me lo creía ni yo. O sea, euskaltegian solik ateratzen dituen 15. En plan, bueno, venga, igual, si suerte, tal. Eta de repente, etxen eizorra, eta 24 bat, irakasleak ez zuen sinisten. Eso que te llevas. No, subió autoestima total, ni lecha. Joder, verdad. Baina, bueno, bai, esan dezaket, ze bat agira dudala. Eta oso barro. Total. No, o sea, uler dezaket, baina egiten dute loko de discriminación, ze bat agiria ez duzunean. Ez nago esaten pertsonek, o sea, en general, lanetan. Da como una barrida de ze bat ez duzu. Bai, kriba itxoko. Ez da sartzen. Gainera Suizan osara irakaslea. Bai. No, baina si, unibertsitatea bukatzean, ematen dizute como... Bai, baina ez da iguala. Ez da iguala. Baina da como C bat... Pareko. Maia teorian izan bar duzu, goi mailako ikasketak euskaraz egin duzulako, eta de hecho, irakasleak, o sea, euskaraz egiten baduzu karrera. Irakasleak izan aldira, euskaraz egiten badute karrera. Porque, en teoria daukate C bat maila. Nik atera nahi nuen agiria, porque gero ematen zute puntu extra komposizioetan. Horretik atera nuen. Baina aurrek urtean saiatu nintzen Bilboko udalekuetan lan egiten, eta galdetu zidaten. En plan, ze bat agira duzu, porque nuen bakaila zen bebia. Eta zanien ezetz, horretan nengoela, justo nengoelako ikasten eta aurkesteko pres negoen. Eta esan zidaten, bueno, pues, ia berateratzen baduzun laizter. Venga, majo. Eta añaren zidaten elkarrizketa gazteleraz. Que me quedé en plan, o sea, saudite exigitzen euskara maila minimo bat, o sea, nahi baduzuen nire euskara maila konprobatu egin elkarrizketa euskeraz, nire euskal maila, no? Eta nik esan nien, ez bira, txikirat ikastola baten ikasi dut, nire bigarren mailako, oza, institutoko ikasketak euskaraz egin ditut, unibertsitetan euskaraz no ikasten, euskarako mai minimo bat dut, umeekin hitz egin dezaket euskaraz, ara zeik, baina ez nuen ez zebatagiria, pues... Hori ere ikustiko, tal vez, Santander bizi naiz eta pisukidea, dago ikasten master bat psikologiakoa. Eta praktikak egin nahi zituen, eta Santanderen badago super aukera gutxe egiteko praktikak. Eta Bilbon pilo bat, baina erasoa zen, claro, bera Bilbokoa da, osea, bera ez dakitea, zezen. Eta balda pilo bat leku daude hemen, baina euskera eskatzen dute. Eta ere, igual, kanpotik autoren jendea ere, daiko zera dauka horretako sartzeko hemen pizka bat lan egiten edo praktikak egiten, gainera azkenean. Normala da egitea praktikak beste leku batean, edo ikastea ikas unibertsitatean. Eta ere nahi itzen daukatela, zailtasunak. Baina eske, nik hor daukat dilema bat, osea, aldatu lehertu zailtasunak alditzuela euki, baina eske gero oso Euskal Herrian biziza, eta, osea, euskera euskera erabiltzen dago, bixak dira, ofiziala dala, eta zuzoia zenian imaginau, eske aurrekoan peso jaten medikoan gana zoiez, eta zuk daukazu eskubidea medikoa euskera zitzeko, baina berak ez balin badaki, ja zure eskubidea zapaltzen dago, eta nik ulertzen dut, berak lanpostu bat da bela, baina Euskal Herrian balin badago, osea, evidentemente laguntzak eta jarbiakotzea erreixa ikasteko, pero... Osea, desberdina dala ya lanpostu eta praktikak, que también es otra cosa. Osea, de hecho, gaur egun egon dira pia bat movida, justo epaiketa pia bat egon dira, horren inguruan. Nahi zuterako euskara erakunde publikoetan derrigorrezkoa ez izatea. Hori da, es que, maitzi, si eres ertzaina y no sabes euskera, pues te jodes. Eta punto. Eskatzen dute baby maila bat. Es que gutxien ez. Eta zein da movida, baby maila bat lortzen duzula, batxillergoko ikasketak euskeraz egiten badituzu. Zein da, gure kasuan adibidez, gure esperientzia, ikasi genuen instituto batean, ez dena ikastola batetik etortzen, eta ez zuten para nada baby maila bat institutoa bukatzean. Eta haietariko bat justo sartu zen ertzen izateko. Ertzen izatera. Igual dena lotuta doia. Eta, claro, en plan zen, baby titula duzu, en plan certifikatua duzu, baina no tienes ni de palo. Ja, es que, claro.
Eta gero adibidez, Katalunian, universitatean, guztia katalanez dago. Baina, eski Katalunian, askoz hobeto, osea, justo katalanaren movida askoz hobeto gestionatzen dute edo jende gehiago hitz egiten du katalanez eta hau mugimendu gehiago katalan hizkuntzaren inguruan hemen baino. Osea, askoz indar gehiago dauka euskara baino. Nire ustez, eta igual izango tena jende asko jako gustauko, baina euskera, inkluso euskal hiztunek infantiliza bitzen dugu. Eta nire ustez hori da arazo bat, ez imposatzeko edo ez exigitzeko, hori, universidadean izateko euskeraz, zerbitzu publikoak euskeraz izatia, eta han, jendiak benetan sinisten dau, katalanez imida dela berba, eta katalanez itzen dau, eta exigidu itzen dau, porque eren eskubidea da. Eta hemen, ez dakitze komplejo edo ze pasatzen jaun, ken beldurra mateo eskula hori exigitia edo eskatzia hori hola dela, eta zure eskubide bat da, eta punto. Bai, infantalizatu esaten duzunen, ze zentzuta. En plan, euskera oso ondo dago, baina ni bakarrik X ere mutan itzen dut berba, ez? Pixkat etxeko hauak dien ere muetan, eta gero, juteko bai, legebiltzarrera, medikuanera, edo papel judizialatuk eskatzeko, itzen duzu erderaz berba, askotan, pues, ez ukitzeko mobidaik edo azkarra bitxeko. Bai, en plan da, a lo fácil, biltzeko harin. Osa, nire adibidez hori be, osa, bi gauza nahi ditu komentatu, bat, hori gertatu zitzaidan Corte Inglesa lan egiten egon nintzenean, egon ez Corte Inglesa lan egiten, zapatak Ver para creer. Bai, behar nuen un dinerito, nahi nuen udan norbaitera joan, orduan, zartu nintzen, a vender zapatos de mujer. El más experto. Baina, bueno, urbildu zitzaidan, en plan, gizon bat, bere alabarekin, pues erosteko zapata batzuk, eta urbildu zitzaidan gazteraz, oye, perdona, tienes la 36 de no sé qué, tal, eta ni bai, sin problema. Eta urbildu nintzena, ematera zapata, ikusi nuen, haien artean, zuten harremana, alabaitaren artean zela euskaraz. Eta orduan, nirekin hitz egiterakoan, hitz egiten zidaten gazteleraz, baina nien artean euskeraz. Eta kada, ni hasi nintzen erantzuten dan euskaraz, pues pa que se den cuenta de... Oye, euskaraz da aquí. Baina, kada, eska adibidez Corte Inglesan, dira super zorrotzak eta super de etiqueta. Eta adibidez, pues, ezin nuen eraman la txapita de hau bizi. Benetan! Iakiteko jendea de, oye, nirekin euskaraz hitz egin dezakezu. Hori bedatgat super heavy. Me da super, gainera nik lan egin nuen udan. Te voy a marrinchen con la chamarrita encima, Corte Inglés barruan cada un horno. O sea, era en plan, mesedez, kendu dezaket, etorri zitzaidan el director supremo. El señor Corte Inglés. El señor Corte Inglés. Etorri zitzaidan el director supremo de Bilboko eraikinekoa, es el jefe del corte. Eta ez nuen, nik ez nekien korbatera eman barzela. Nire ez zidaten esan korbatera eman bar nuela, esan zidaten camisa blanca y pantalón de lino. Hori da esan zidatena. También, vale, es lo que llevo. Etorri zitzaidan, hola, tú tienes que ser Josu, ¿no? Encantado, bienvenido al Corte Inglés. Al día siguiente traes corbata. ¿Me la pagas? Ya, total. Ostia... Izan zen, kata, ni adibidez uniforma, ni justo nire osaba lan egiten du Corte Inglesan, eta prestatu zidan uniforme bat. Baina, karo, sartu berri den langile batentzat, o sea, ya se te va medio sueldo en un traje del corte. Baina, ¿tú te behar haiek? Fijo basara bai, baina basara... Ya, claro, barduan izin dozu exigido. Basara, claro, es que egon nintzen bi astes, egon nintzen de refuerzo de verano. Ya, baina, es que izin dozu exigido. Claro, es que nire kasuan no erako nire osada de laguntza, baina, claro, erostea bi astelan egiteko un traje, que ez dira merkeak. Sí, es ni de palo. Porque añi se mar de lino. O sea, de los dineros, kainakai, la pistolita. De hecho, nire osabak geroago eskaini zidako, baina joan ginen amata biok, pues ikustean plamen, algún pantalón de lino, tal, 50 euro. Gutxien, eta hori praka bat. Ikusi genuena, gero ja, esan zen eusal lasa, utziko izun nirea, tal, menos mal. Baina eske bestera ja, 50 euro zelik prakak, gero camisa, chamarrita, zapatos, corbata. Ja, o sea, animazon kaietan hori ageriko dozula gero, vale, oso, no, sin más, baina... Sentitzen super raro trajerekin, oza, zen nire lehenengo aldia traje batekin, eta neukan de super vergüenza de, baina joan barrintzen, hemendik Corte Inglesera, oinek joan barrintzen, hartzen duen autobus algunero, para evitar el máximo de gente posible de mesedes que me da zen, fatal. Bai, es que me daba
vergüenza, es bueno ituta, es bueno ituta. Es que normal. Bueno, azkenan algunetan ya son más pachadas, pero bueno. En plan, sé que se va a acabar. Osea, bizi nuen esperientzia ondo, Osea, nori ez nago ondo nintz, izan nituen kidak super ondo, tal. Baina, bueno, sin más. Eta zer esan nahi nuen respecto a eso, garratuko nuela bi gauza. Euskaraz itxegita. Bai, esan duzula, infantilizatu. Osea, gu, justo, nagoela hori magistegitza ikasten, ikasitako ezaugarri bat da normalean nagusiok ume txikiei hitz egiten diogunean, hitz egiten diogu euskaraz. Por algún motivo que no entiendo. Ni eta txakurrei. Ez que da hola. Nire etxan ez da euskaraz hitz egiten. Osea, nire aita eta nire ama euskaraz dakite, biak. Baina gure artean ez dugu euskaraz hitz egiten, ez gaudera ohituta. Osea, nire aitaren familia ez daki euskaraz hitz egiten, eta, pues, ohitu gara dana gazteraz hitz egitera. Baina nire lehenguzu txikia etortzen denean, 8 urte dituela, aita eta amazten dira haiekin, osea, berarekin euskaraz hitz egiten, venga, etorri, tal, no seke, eta zergatik berarekin bai, eta nirekin ez. Osea, claro, eta da el rollo de bai, ume txikiekin, txipaldatu behar da, no seke, eta nire txikitan egiten zidaten berdina. Nire amama be euskaraz hitz egiten zidan, ama be, bueno, ama eta aita ya se acabaron rendiendo, baina amama eta amama bai gainera deitzen zidan txikitatik, maketo zentai hori euskaraz hitz egiten. Hemen maketo erratia horregatik zorri zen. Maketo zentai hori tal. Eta orain ja, gure arte hitz egitugu gaztelaz, ja, en plan... Eta zen mogututik aurrera datu zuten euskaratik. Pues dakit. A ver, ni ban nintzen, en plan txikitan, ai, que per, porque era lo mítico de... Gainera, justo ikastolatan ikasi genuenez, behartzen ziguten euskaraz hitz egiten, eta da como lo mítico de hacerte el rebelde de, pues no, yo voy a hablar en gastelera. Es que no puedo en gastelera, es niño de en castellano. Yo cada vez dut, Esatea como, gaztelera hitz egiten da. Bai, porque es como rarísimo, bai. Bai, gure etxasen en plan castigo de... Osa, benetan, dauka, uste hemendik dana daukagu el speech de Frankoren garaian euskara debekatuta zegoen eta orain aldu zuela ezaureta gazteraz hitz egiten nahi baduzue joan zaitezte un colegio de monjas esaten ziguten beti esaten ziguten eta gainera gure ikastola zegoen enfrente de un convento de monjas eta beti esaten ziguten joan zaitezte saltatu irten tal eta joan zaitezte al colegio de monjas por favor, o sea... Es que la diferencia del refuerzo negativo eta el positivo, Bai. En plan, eso te zuten, argitzoren... esa época... Bai. Euskal hitz egiten baduzue, yo que sé, Jorastorba izango da ordukoa. Ordu batekoa. Flipabas eta, en plan, super euskaldun. Bai. Baina, gero esaten, no, si hablas en castellano, a las monjas. Por favor, en castellano. Las míticas cosas de es que gazteaz hitz egiten baduzu argitzon negarrez hasiko da. Hor, bi gauza bat, bueno, lehenengo kontako eta argitzona super askar. Ibai guztien dagoela, Ibai eta bisok jartzen dugu musikia. En plan, ez ga DJ, porque ez dakego pintxatzen, jartzen dugu musikia. Eta gure DJ izena da DJ argi eta txo. Porque aparte de bai bat ikastoleruak eta nik desde mi inocencia pentsatzen egan argitxo, zala, Euskal Herri guztian eta bakarrik da ikastoletan. Ja, ni be. Pues nada, mi gozo non pozo, baina bueno, nire ustez argitxokin a muerte, baina argitxon letrak dia pixkat turbiuak. En plan, letriak esaten dau, en plan, argitxok ikusten dozkula, tipo, Lentzero eta Mari Domingue. Leku guztietan, nahiz eta guk bera ez ikusi, osea, un poquito acosador, eta sartzen dala aurren ametxetan gabero. Bai. Bueno, no sé, argitxo, guazen bentsatzera. Eta gero, nik hor euskeriak endaukat dilema bat, eta ez daketan unpopular opinion, no, cosas raras que me pasan a mí. Nire etxean inoiz ez da euskeraz, osea, nire gurasuak dira Extremadurakoak, baina, bueno, zimaz ulertzen da euskeraz. Eta gure familixan da nojunga ikastolara, eta euskeraz ikasi dugu. Baina nik uste dut, sartu gatela enbeste, trauma hori de... Bueno, ez dakitan trauma. En plan, euskeraz ikasten badozu eta euskeraz berbaitzen badozu superintegrauta gongo, osea, euskal gizartian, ja tipo daukatela, osea, da nahi dut euskeraz. Eta gero oin, osea, ziren baizan, euskeraz itxenean, porque euskeraz enbiazan, eta oin itxen dut, benetan gustatzen jatelako eta benetan sinistutelako, y me parece un trauma jendiak, ez itxe euskeraz. Baina, adibidez, zein da Bergarako justo testu ingurua? Osea, Bergaran... Osea, bertan asko entzuten da euskaraz hitz egiten. Porque es que adibidez... Es que depende cuadrillak, osea...
da, zonaka, ez? Batzuk dan euskeraz, beste batzuk, ez niz nahi super euskaltzalia, baina gero itxen dut dan erderaz, kuadrillak, eta, baina ez que hori, sin más. Eta nik ulertzen dut, zure bizitzako esparru guztietan ezin duzu egin euskeraz berba, ojalá holan izan alizatia, baina, nire kasua bez daula, nire gurasuekin nik ez dut itxen, eta nire nahiaken bez, baina, adibidez, nire lenguzin jakin, dala ni baino 6 urte zaharroa, dana euskeraz, eta bere alabekin bai, dana euskeraz. Eta no se me ocurre erderaz itxia berba. Baina, garan en general, nik ustot, euskera maia, entzuten dala euskeraz eta ez dala txarra, baina asko dagoela hobetzeko jakin da, 3 ikastola eskolak de ereduan diela, esango neban. Publikoak 3? Ez. Bat da eskola publikoa, bestia da Mariaren Lagundia ikastola, baina, da kontzertaua, eta guria bai, Arantzadi ikastola kontzertaua. Aquí, haciendo promo. Bilbon, ikastola guztietan da euskeraz, menos el alemán. Ez. Euskaraz, dan euskaraz. Euskera emango da... Un mínimo. Publikoan, bai. Bueno, ikastetxe, Euskal Autonomia Erkidegoko ikastetxe guztietan, derrigorrezkoa da, behintzat, minimo, euskarako irakasgaia. Hori da A eredua, el mínimo. Baina hoin ez dago de eredua da euskeraz dana, eta dago bat ez dagoela euskera ikasgaia bez. X. El del colegio alemán. Hori bai, baina hori dira salbuespenak. Vale. En sí bai dutela euskara irakasgaia, justo el colegio alemán bai. X ereduak dira normalean kanpoko ikastetxak direnan, rollo colegio alemán, que ez du eramaten Eusko Jaurlaritzak, eramaten du Alemaniako estatuak, no sé, movidas. Eta pues el colegio inglés, el colegio francés, y en el burua ez da euskara sutatxa, sino que alemán, francés, lo que sea. Justo, en el caso del colegio alemán, duela gutxi aztertu nuela gainera, porque no pal TFG. Bai, ematen dutela euskera, eta de hecho, haien webgunean jartzen du kurtso akademikoa bukatzen irteten zarela B2 maila batekin, euskarako B2 maila batekin, que lo dudo muchísimo. Por ateratzen zara con un C1 de alemán. C1 de alemán? Hori da, jartzen dutena. C1 de alemán. C1 de inglés. Venga. En castellano, pues castellano da como C. B2 de euskera eta B2 de francés. Y yo, pero ¿te has creído tú que tus niños van a salir políglotas? Nik zelik hasi dut hizkuntza bilingüe batean, euskera eta gaztela, eta ez noiz irten con el C1 ni en euskera ni castellano. Irten con vos título de repente, por mucho que seas colegio alemán privado. Lo que hace el dinero. Da en plan de flexeo, hori ez da konfirmatuta, por supuesto. Baina, X ereduak bai existitzen direla, baina dira guztiz pribatuak eta ez daude euskal sarean. Baina ohikoenak batez ere Bilbon dira B ereduak. Eta hori da. B eredua da, en sí B eredua ez dago guztiz legislatuta, en plan ez daude arau bat de zenbat ordu eman behar dituzen euskaraz eta zenbat ordu gazteleraz, baina zi da hori, normalan da gehien euskaraz, baina matematika gazteleraz, science ingurune beharrean, olako gauzak. Ikasturte baten, kurso baten, ematen ginen gizarte inglesez. Orain Charles the First inherit all the power. Orain hasiko dira, en plan hizkuntza eskuntza trilingüera salto ematen. Porque atera da dekretu berri bat, bueno, ez neziko al txapon, baina salto egingo du eskuntzak bilingüismotik eleaniztasunera. Eta ziko dira sartzen, adibidez, be eskola publikoetan, adibidez, science ingurune beharrean, art and crafts plastika beharrean, aloko gauza, porque Europaren helburua da Europa poliglota bat sortzea. Bueno, cosas de Europa. Lehenengo euskaldun izatea lortzen bau. Baina, hori da, etorkizun batean, teorian, egingo dena. Baina, ez dakit zer nahi nuen komentatu. Sin más, umeekin, euskaraz, egin barra da benen gozekin, vale? Irakurko lehen Espier Banderrek idatzi gula, nire arreba eta gurasoak gazteraz egiten didaten arren, nik aiei euskaraz.
da egoera bat, bueno, nigoan naiz justo azkenengo euskaraldia dinamizatzen Bergaran, eta da egoera bat ematen dana, baina oso gutxitan, eta da una movida, osea, niri no me sale, niri txegat superra arrotza, eta badakitze gehiatu mira dala, baina nik pertsona batekin hartu badot, hizkuntza ohitura bat, ezagutu badot, hizkuntza horretan berbetan, ezin dut imaginau beste hizkuntza baten berbetan. Bai. Eta da super zaila eta super arrotza hueldia matio. Diga lo que digan. Hori ni be gertatzen, adibidez daukat lagun batzuekin, mirenekin irten dela hemen Makete Irratian, edo bueno, beste unibertsitateko kide batzuekin, euskaraz hitz egiteko ohitura dudala, baina adibidez, gure kuadriarekin... Makete Irratiak ez du euskaraz hitz egiteko. Claro, benetan. Ez que hau da, sortu genuen Makete Irratia horregatik. Bera pasatzeko bere behagozkoa. No, a ver, hori esen esan, bueno, ez dugu berriz ere gure anekdota kontatuko, baina, bueno, sortu genuen por una calentada. Baina, pentsatzen jat super fuertia, eta gero hemen normal irtetzen jatzue euskaraz berbaitxian. Bai, baina ez que da como que Makete Irratian lortu dugu eremu bat, non euskaraz hitz egitea normal iruditzen zaigun. Baina irteten gara eta ja automatikamente txip aldaketa. Miren badago, edo lur badago. Bai, depende pertsona, daukagu en plan euskal sare batzuk eda como aldatzen digula txipa batzuei. Eta bai gertatzen zaigula como transición de Bilbo Rocketik jeisten garenean, orain daukagu como unos minutos de euskera. Baina gero da como pizkanaka de, ui, nago euskaraz hitz egiten. Baina gara da, zergatik aldatu behar du gazteleraz. Iarraitu dezaket euskaraz hitz egiten. Baina, hitz egiten duzu agian zu euskaraz, eta beste guztiak erantzuten dizute gazteraz, da como super txokante. Orduan, horregatik gara Makete Irratia, porque es que gara unos maketas. Osea, baina ez negan izpe, osea, ez dakit, xoket. Osea, eta adibidez, gure gonbidatuekin bai dugula, en plan, sortu dugun harreman euskaraz da, osea, Arkakusekin batzan, euskaraz hitz egiten dugu, Spidermanekin, Jokinekin, eta ni behintzat posten naiz harremanez. Zuen bizitzia euskaraz hitz ezin dutela. Keba. Ni igual ez dakit euskaraz. Hombre, igual zurekin, porque nik Busturiako erreferentzia daukatenak, oza, unixan ezagutu negan, eta dana euskaraz, orduan... Ni ere ez Busturiako, daukagu gorretxe bat, baina ez gara. Vale. Mira, goten ez buena asko. Claro, es que nire kasuan, nire aita, bueno, nire aitaren familia leonekoa da, eta nire amaren familia deriokoa. Amaren familia bai euskalduna, nire aitaren familia ez ekiten gaztera zona heldu zirenean, aita bai ikasi zuela euskaltegian euskara, batu ziren, amor, salí yo. Aquí estoy. Pura amor. Eta gero, claro, justo, Bilbon bizi da aitaren familia. Eta amaren familia bizi denez derion ez gaude normalean. Orduan, claro, eremu euskaldunean ez gaudenez normalean, gaudenez gehiago, eremu... gaztelera eremuan, bai azkenan ohitu gara gazteraz hitz egitea, porque hemen goaititeta gazteraz hitz egiten dute, osabek gazteraz hitz egiten dute, eta ama azkenan ja ohitu da gazteraz hitz egitera be. Eta ja be galdu du zuen jariotasun hori. Osa, adibes nire ama orain hitz egitean, asko nabeitzen zaio ez duela txikitan zuen, pues, askatasun bera. Hombre, normala. Baina, bueno, horregatik, eskerrik asko Makete Irratiari. Nire kasua ez, pilo bat nivela galdu dut, osea, ikasi dudalako gazteleraz, eta orduan, hitz egiteko txartu ez dut hitz egiten. Baina nire gustatzen zait, niri euskal hitz egitena. Ulertzen dut guztia, eta por lo menos ez galtzea ulerbena. Baina, eski hori adibidez gertatzen zaie, euskaldun askori de ez dute euskaraz hitz egiten, beldur direlako edo lotxatzen direlako gaizki itxera. Hori da. Bai. Total. Eta, osea... Bai. Eske Gernikan, eske egon naiz zegoen asko Gernikan aurten. Eta eske, hitz egiten dute beste modu batean egin desberdin, eta ez nago eroso apapatean nire euskara batuarekin hitz egiten. Ja. Zeritzen ez... La pestau del batua, Bai, baina... La del batua. Eske, igual hori da lat beguna, eske, euskara batua kontzeptua dago alo... Bez, ba, horbe bai, berriro infantilitzeuta edo en plan, ez dauka beste balio bidik eta itxen da euskera batuan berba, ez que euskera batua bebai da euskalki bat eta en plan ondo dago. Ez que hori depende, oza, daude, herriko pertsona batzuk, bueno, herriko edo beste pertsona batzuk eda, plan, no, ez que batuaz hitz egiten dutenak ez dira real euskalduns, en plan, ni askoz euskalduna banaiz, jo que se, euskalki bat hitz egiten dudalako, eta ni adibidez, oza, de manera indirecta be, sentitzen naiz, euskaldunagoa
bizkaieraz hitz egiten dut, porque adibidez nire amamak batuaz ez daki, deirion bizita bizkaieraz hitz egiten dut, orduan hitz batzuk bai badakizkidala. Orduan batzutan irteten zai, bizkaieraz irteta eta me siento como más euskaldun de bai. Daukat sentsazio hori, esatea un dot da como, hostia, euskaraz daki. Da como, bai dago, nire ustez, behintzat nire eremuan, dau como desberdintasun hori, porque normalan euskeraz gehien dakitenak dira, pues, jo que se, herriko edo herri txikietako edo hiri txikietako jendea, jo que se, adibes, behintzat, nire unibertsitatean, nire fakultatan, euskaraz hitz egiten dutena dira, pues, jo que se, Lekeitekoak, Ondarrukoak, dira, herri txikietakoak, Ibarrangelu, tal. Ni klasean daukat. Ondarruko bat, eta Gernikako bat, eta ez dute euskaraz ondo hitz egiten, Pues nire kasuan justo, hauek, euskaraz hitz egiten dute, eta hitz egiten dute, haien euskalkian. Eta kada den plan, joder, euskara perfecto hitz egiten dute, eta... Dakago super ikustuka euskalkiak. Bai. Batua esan ezik. Total. Niri pasatzen jaten, eta ditxo egin dela super gutxira arte, ni betatzen eran mundu guztiak ulertze zebala nire euskalkisa. En plan, nik adiz, oina, oza, bueno, a ver, te bago llenan bastante meme dago oinatiko euskalkisakin, xauk, xat eta olakuak. Eta, nik betatzen eban, oza, tipo, atez el txiste horrena, baina, niri mundu guztiak, oza, gure euskalkisa mundu guztiak ulertze zebala eta horrekoan, lagun batek izan zuztan eski, ez pentsau, zuri begatzutan, azkar, eta euskalkisan berbaitxian, tipo, kostau itxe jakolatan, que fuerte, me parece en plan otro mundo. Ni adibidez, aurrek urtean egin dituen praktikak deustuko ikastolan, eta ube bat neukan bizkaieraz hitz egiten zuela. Eta adibidez, hor, hasi nintzen hitz egiten, ni adibidez, zer nahi duzu, eta bera zer gura duzu, edo ez jako gustatzen, edo alakoak. Eta, de tanto irlo, hasi nintzen ni bera biltzen, eta adibidez, ja geratu zait, eta askotan nahi beharrean esatu dut gura. Eta duela gutxi, unibertsitatean, esan nuen, bai, jo que sé, kuaderno gura duzu, eta irten zitxeran peio, ¡qué flipao eres, tío! ¿Cómo que gura duzu? ¿Pero quién te crees? Eta ni, tú, atera zait normal, ez dut egin, no sé qué tal, eta jo, es que ya dau como criminalizado Bizkaia hitz egita, de euskalki batean da como, ¡qué flipao eres, Euskal Salazara, tal, eta ni, ez da, pues, ni euskaraz egiten dut un mix, agian ez da egokiena, batez ere ahosko baterako, baina da, ni daukan, pues, entzuten dudana, pues, egin dut nazmen hori, eta, bueno, ulertzen zait, no? Que es la cosa, o sea... Gero bedago hori, ez? Beste, zuria ez dan beste euskalki baten berbaitzen dozunean, jendia geratzen gatu alo. Bai. Zer nahi duz, beste herri batekoa zala parintau. Pues no, txika, gustau itxen gare eta punto, o sea... Bai, total. Euskera da, es que, sin más, no sé. Dagoen euskera perfektu bakarra, hitz egiten dena da. Oso! Nire una ez idatzi do, profundo. Eta idatzi despiormanek, ole, azkara biltzen dute esaldi hori, edo antzekoak. Pues bai. Eta bueno, eske gainera justo Bilbon, nahiko zaila da eremu euskaldunak aurkitza edo... Da kriminal, ediko. Edo erakunde, adibidez, erakunde publikotan super zaila da. Osa, ni adibidez, euskaraz harremanak soilik ditut irakasle horiekin. En plan, claro, es que ikastolan derrigoraz sortu ziren harremana izan ziren euskaraz. Orduan, gaur egun, haiekin berriz ere ikustan, kaletik tal, beti euskaraz hitz egiten dugu. Baina, hortik kanpo, gehienak dira gazteleraz. Eta, pues bueno, la cosa de Bilbo, o sea, dagoen testu ingurua. Por cierto, uste dut zer esan nahi zenuela. Bai, bueno, da igual. No, ahora bukatzeko justo de Bilbo, es que gaude egiten justo lan bat orain unibertsitatean de Bilbon zenbat pertsona dute ama hizkuntza bezala euskara. Bilbon gutxi gora bera daude 300.000 pertsona. Hostia. Aprox, uste 300.020 uste dut. Bilbo iria edo Bilbo... Bilbo, o sea, Barakali ez da Bilbo. Vale, pues Bilbo. Bilbo. Esto dela 300.000 pertsona, aprox. Pues 300.000 pertsona huetatik, soilik 19.000 pertsona dute ama hizkuntzatzat euskara. Hostia, hori da super gutxi, Osa, daude 30.000 pertsona haien ama hizkuntzatzat dutela gaztera edo euskera ez diren beste hizkuntzat, en plan, atzerriko pertsona. Daude gehiago. Vale, osa,
kanpoko hizkuntza dutena hizkuntzatzat, euskara baino Bilbon. Osea, baina... Haiek, honek ez du esan nahi, denek euskerak ez dakite, osea, zuk agian zure hizkuntza gaztera izan da, baina euskara ez dakizu ikastolan ikasi duzulako, da ikastetxean ikasi duzulako. Vale, orduan... Baina esaten, haien hizkuntza zein izan den. Vale. Osea, si hemen, teorian, Bilbon, behintzat gazteok euskaraz dakigu edo lertzen dugu eta defendatu aldira, baina ez dute erabiltzen edo ez dira haien hizkuntza izan. Eta hori da el tema. En plan, da nahiko, ni ustez nahiko bestia el... Bai. Ez hori, ez hemen egana da, niretako, Bilbo, en general, ez da, osea, ez dut hartzen ere Bilbon inguruan berbetxeo tenian gune erdaldun bezala, porque Bilboko niman lehenengo konexioa izan zen, Euskal Udalekutan, ezagutunean nian Bilboko jendia, eta, osea, hori Euskal Udalekutan, dan euskeraz, eta zan kuaderri oso bat, eta kristona harremana danekin, eta dana zan euskeraz, orduan, unira etorri nintzen nian, niretako Bilbok jarretzen zan euskera izaten, zerekin egoten nintzen, eta dana zan euskera, ez da, hori, gero aldezarrian elkarten egaizerekin, eta berriro badan euskeraz. Eta orduan ez daukat irudi hori, baina bai da egisa, gero kaletik zoia ez, eta en general, no. Kaletik bintzat ez. Eta gero hori esan dakoa, zalo. Lokal desberdinetan, administrazioan, dendetan... Zer dira, adibidez, bizitzen orain Donostin, eta nabaritzen du bio bat. Bai! Flipa. Euskaraz gehiago utzitzen dela. Bio bat, euskaz hitz egitea. Eta jotea denda batera, eta euskaz hitz egitea, eta Bilbon ez dago apenas. Eta Donostin bai, joen, niri jaten pentsago hainbeste, osea, depende. Igual ez da hainbestia, ez que Bilbon nire nabaritzen dut dela, gutxiago dela. Eta gara adibidez, exigentzia maila erakunde pribatuetan, adibidez, ni Corte Inglesan sartu nintzenan, ez edaten euskara mai minimo bat eskatu. Pues es que... Eta gara adibidez, jarri nintzenan aten nintzen bezero bati euskaraz, nirekio batek esan zian, ene! Bueno, no me dijo. Me dijo, ay, que sabes euskera y todo, no sé qué, en plan, ¿qué nivel? ¿Sabes euskera? ¿Te defiendes bien en euskera? Es que, ¿qué nivel? O sea, se la va a morrer, ¿qué nivel es? Exigido bien mínimo, Ori, es que... Bueno, ahora te exigen más inglesa. Bai, tío, o sea, total detalles, es que turismo a tomar por culo, es que de hecho, etorri zen una giri, de mi super nivel de inglés, ni pasate 35, no, but 36, yes. Eta hasi zen kesatzen porque zeukan como una manchita el zapato. Eta hasi zen ingelesez esaten, no, but because... Bueno, es yo no la salud de Sacket, que es lo que hay. Y yo analiz al almacén, no hay más copias, o sea, es lo que hago guiado. Eta ez nekien no la salud, eta ni panikeando en inglés, en plan... No, sorry, no sé qué, eta nire galdetzen nirekide y en plan, jo, es que ez daki zelan esan, ¿es inglesa? Que se compren los zapatos en su país. Es que, nik hor uste dut, berak inglesez intzotun bezala, zu Euskal Herriren egon da, eta euskeraz erantzuten botzazu, y si le jode, que se pique. Ta punto, o sea, ya está. Berak dauka eskubidia, hemen inglesez itxoko bazuke bai euskeraz, es que... Olakotan batzutan jartzen izuzo nazi. Iatxe digutena... A ver, gente. Bueno, izan jarri dugu. Onena berez Xavier Euskitxerena. Total. Eta gero espien made jarri dugu, kuriosa da, zeren nire ama hizkuntza euskara izan da, gurasoek bete euskaraz, baina 7 urtetatik aurrera gaztenera pasatzen ziren, ni barne, nik uste dut da, el infantilizazioa lehen komentatu duguna. Eta duela 2 urte edo ni berriz hasi nintzen euskaraz hitz egiten. Bai, es que ves. Pues ahora tú, también te digo, o sea, ahora tú aldatxa txipa. Batxillergoan ez eginen euskarekin harreman estuagoa izaten. Bai. Baina eske batzen, izan zen, gure testu inguru aldatu egin zelako guk, ikasi genuen ikastola berdinean, HH-tik DBH-raino. Eta batxin aldatu? Eta ja batxik, o sea, ikastolak ja zuen batxik. Orduan, aldatu bat izan ginen, beste ikastetxe batera, zen ikastola, eta joan ginen ja, pues, ikastetxe izan da, eremu erdaldun batera, eta haientzat izan zen super txokantea, gure lagun gure kide berrientzat, klasetik kanpo euskaraz hitz egitea. En plan de, euskara irakasgaitik kanpo, euskaraz hitz egitea de, oye, gaur zer duzu, jo que se plan duzu, holako gauzak izatea ja zer... Pero bueno, ¿qué nivel tiene? ¿Por qué? En plan, es de los listos. Gainera gaur egun,
harremana dudala lagun hauekin, eta euskara maila, pues ez dute super euskara mailona, askotan komentatzen dugu hau de, es que lo primero que nos llamó la atención, ¿por qué hablabais euskera si no estábamos dando euskera? Euskal Herrixan bizizalako birrial. Eta hori, haientza zen como super arrigarria de, wow, qué fuerte. Ya, es que jendia flipa bitxen dau. Mira, bueno, cositas de Bilbo. Así que, herri txiki bateko basari eta euskaraz hitz egiteko aukera baduzue zuen eremu hurbilan mesedez aprobetxatu. Bilbokoa basara ere. Osa, Bilbokoa basara eta aukera baduzu ere, noski. Sin más, euskaraz berbain aldozunean egin. Hori da. Eta ezin dozunean impulsatu. Alduzunean eta nahi duzunean. Hori. O sea, que tampoco te obliguen porque también no es plan. Ya. A ver, minutu gutxi ditugu, porque en sí 10 minutu barru esto debe de chapar. Osando. Baina bukatzeko egin dugu superkronologia bat, Bai. de noiz ezagutu ginenetik. De gure harremana. Orain arte, eta nahi dut orain itxegin gure etorkizuneko harremani buruz. Un poco flipping, baina ezagutu ginen Durangoko azokan, aurtengo Durangoko azokara, joango zara. Bere bai, gainera jugo naiz, bueno, egun baten suposatzen dut klaketik, osea, gauzak grabatzera eta dukixa sortzera, zimazan sokak urritzera, eta normalean, bueno, aurreko artetik, Bergaran, gure komunitateak initzen dugu, pues, busa jartzen da, busa alokatzen da, eta guten gadanok, eta bastakit. Aurrekoan izan zen, euskerako manixa zegoela eta, jun ginen pixkalena, basokea ikusi, manifa, eta gero buelta. Bueno, juelga pixkat behin ginen uste dut, no sé. En plan, pues, con ese plan, eta urten be. Eta, eski Durango jasoka da, aurrekoan esaten eban, eta jendeak, eski me llama freki, baina, osea, gustatzen gaten gauzen oso fana naiz. Orduan, niri azoka, me encanta. Pentsatzen gat, euskal kulturarako una maravilla, baina, es que bai, arruina bitxenza. O sea, es una cosa muy heavy. Eta aparte de arruina bitxenza, imagina, osea, zu goizetik azoka ikusten duzu, porque azoka ez gain gero goten dabe bai, sortzaien azoka. Plan, que venden cosas. Es super guapo. Claro, niri belartxako batzuk, riñonera bat, pues, es que si no te serosi. Orduan, gero, ni bat gorria bota, ¿qué hago con esas cosas? Pues Durango jarri takia batzuk mesedes. Es que... Arba Durango kasoka mesedes. Bai, Durango kasoka edo Durango udala edo, bai, norbaitek que me ofrezca leku bat gauzak lagatzeko, que sepa que vayan a volver. Era super guapo dau, ezagutza, oza, ni adibidez gehien gustuko duena da artisten sonalde joaten plan diskak eta hola. Eta gainera gehienetan daude pues, artistak bertan, saltzen haien diskak, haien mertxan, eta da como super guapo, artistak ezagutza, sinatzaiekin hitz egita. Igual peiorekin ezin duzu asko hitz egin, con Peio Rapara. Argazkia bai. Baina behar bain, osea, ni akordatzen nahi, zoin dela bi urte, bueno, lehen guztia hau da lanetako aizta bat bezala, ezin zan etorri, porque umiak izan eta oso txikitza zan. Bueno, igual zan indala 3 urte, me da igual. Ez, bi. Total, que jo nintzen niren dako erostera CD bat peiona, eta zan notzan mesez, firmauko zo umien izenak inestakizarreta. Eta lehen guztia txikixena ditzen da Alicia, con X. Da Alicia euskeraz, baina Alice izan biharrian, ixekin, eta tipua geratu zen flipatzen con el nombre, pues metu bai 10 minutos, eta jendia esaten, peio, venga, hasta que ser. Baina beste denbora. Bai, osea, eta nundi datorri zena, eta segaitxek, eta, bueno, bialduko jabergaz, eta ni ez, en plan, es que niri me la sudaba momentu horretan peio reparatekin egotia. Porque yo me quería ir, no lako, algo biauta. Claro, gero hurren gortian ikusten nian todo el pifos de zetak, esan noan. Me tenía que haber quedado, imagino, hoy igual lagunak izango ginen. Pues bai. Pues nada, pillo, ni usune laguna izan, ni presnago. Gainera, mueve, oza, gainera, duela gutxi godu bideo bat, itxaditu inarekin. Bai. Plan, bera, azkenengo abesti erakusten tal. Entzun ditxo zue, azkenengo bixak. Temazos, bai. Bai, no, batez ere azkena. Gaur atera dena. Aralarko dama. Gustatu zain pilo bat. Niri, beha asko gustatu gat, baina zue bai pilo bat gustatu gat, Nio gehiago, bigarrena oso baino. Ez que, da, aldarrikatzaia, sin más. Bai, gainera den Nafarroko erreinua. Hombre. Da brutala, bai. Pues nire gaina dokat mazo hilu, porque ikusi halko gara akaleiarekin. Ez dut entzuten, nola daitzen dira, bat da, Aralarreko dama, eta bestia, zu. Zu, entzun benetan dira bai. Oso tepazo, ni gainera ez nahi superfan de Zetak, eta
Eta idatzi dulen, no, flipas, azken 5 urteetan eduki duden aldaketarekin. Lehenko DH baten euskal udaleku batera joan nintzen, kriston ergela nintzen, dena gazteleraz esaten nuen, eta esango dudana kriston lotxamaten dit. Nintzen el típico niñato que dice Euskal Herria no existe. Bueno, baina, bentsat aldatu indozu. Speech hori nik entzun dut historiako klasetan. Historiako klasetan, institutoan. Zuge, izan duzira kasu berdin. Aztu zait. No. Joan elo egotez. Institutoan. Vale. Esaten zuena, gure erakasleak, esango izena. Esaten zuen que en sí Euskal Herria, bera Euskal Herriaren alde zegoela, baina gaur egun ez dela existitzen Euskal Herria como concepto, porque da un concepto en plan lortu nahi dena, herria batu... Existitzen da. Igual politikoki ez? Hori da, baina bera ez dut hori, que politikoki ez dela existen Euskal Herri estatu bat. Baina hori nahi lortu. Eta hori da, esaten zuen en plan Euskal Herrian, sí, ez da existitzen como tal, Euskal Autonomia Erkidegoa da gaur egun existitzen dena, tal... Pues irás varias. Pues sin más, nahi nuen esan que me he vuelto fan amorratu de Akaleia. Olaiarekin atera dure nire etxeko artista. Vaya temón, San Mesedes, daukat en bucle. Bai. Ni bai. Hori, San Bigarra zinuen kantu bat dago, en bucle hori izango zen. Oraintxe bertan bai. Bai, eta Horain badaukat, Sara Sosaiaren azkenengo diska aingura. Ai, eski oso politxa. Bainat eta zuk? Buah, ni daukat la banda sonora de Star Wars. Me encanta. Eta zu? Nik daukat, Ibai, zure kulpas, xorieri ganibeten berzinua, baina eireketara dauzedia, epe bat. Bai. Hola, in love. In love. Gainera, Olatzal badorrekin etara daukantu bat, bonetara dabe, eirek. Eta estrenauzen batera jogotian, Euskal Herriko neskagazkin batera jogotian, irurak estenatoke gainean lehenengoz egun horretan grabazioela, eta ninean alo hola que se me caen las berragas. O sea, sin más. Daukat ilusio pillo de eso. Eta gainera, gaur atera da besti barri bat. Arkakuso dagoela, konektauta. Andreo, nena! Iepa, Arkakuso! Amiga, hacemos dos. Kaixo jardunado diak. Pues hori, eta zer gehiago. Eta holan bukatzeko ez dakit zu enteratu zaren, porque seguro enteratu zaren. A ver, miedito. Orain, untxak egingo du como un superfestival. Untxa taldea. Un superfestival, ezimango da beren azkenengo kontzertua. Baina, egin dutu como mogollón de bai, en plan, modo bertxarrakena. Bai. O sea, izan da, en plan, lo que pides y lo que te llega sentitot, untza, baina, o sea, berritxarrak. Sin más, hori, oso dago madre ustez, ez daki. Noiz izango da? Otsaian, eta uste txarrera gainera, ez dakit ondio garen, baina supermerke serien hasiera baten nivel, 18 euro, me quiere sonar, igual ni de palo, baina oso merke eta dare asako artista gonbidatu, osea... Ja, es que ikusi nuen, ez dakit, atxedenen egun... Agurra da hori. Argitatu zuela gazteako Twitter kontua. Bai. Eta nire bez, untxa, bere garaian izan nintzen nahiko plan fan de... Bai. Ahora, bera, azkenengo dizka, pues... Bai, nina pentsatzen jutea, oso ondarkako. Non izango da? Uste dut hemen Bilbon. Bilbon? Osea, Bilbon beke. Bai. Osea, nire gustatuko litxerak joaten. Ez dakit. Baina, ez dakit. Baina nire ustez me pega maz eta baita supergipuzkoa zentrista, baina erak Donosti muruan mogitzen dira, beixen bat. Haien taldean, sí, Bilbon jaio zen. Claro, unixan. Orduan, ez que ez da gainera, nik ez dut Instagramik. Como dice Mirina Gris, me borra el Instagram. Miribillan, dice aquí. Miribillan. Bueno, urbil. Bai. Eta, claro, untxak ez duen, oza, dauka Twitter kontu bat, baina dauka inaktibo. Orduan, ez nahi enteratu de nada. Oza, gazteak publikatu delako el post de tal. Baina ez dakit, noiz izango den, non, zemat balio duen, non erosean diren sarrerak. Oza, mesedez, untxa, ya sé que te separas, baina vuelve a Twitter. Uste dut untzako daukala, en plan eren webunio. Tipo Izaro. Así que hor igual. Biratu argo dut. Eta, pues, agian hor ikusi daitezken hor daki. Bai. Eta, bueno, orduan, Durangoko azokan... Spoiler, bihaztezkan barro untzako kide... Bat, lasaien. Vale, o sea, exclusiva. Chatean exclusiva, supongo.
Como que exclusiva? Ez dut ulertu exclusiva. Osea, lasai izango da podcast bat edo tal bat. Que uste nuen lasai bera bestia. Ja. Ja. Coño, lasai gainera ez da Arkakusoren podcasta. Edo dauka... Amiga, que no te escuchamos. Tu, bai, ikusi dela Twitterren duela gutxi gonbidatu duela pertsona bat. Bueno, Arkakusoren sekzioa. Bai. Bere atala, vale. Me sonaba, tío. Lasai bera bestia, porque justo da bestia bat. Qué bueno, qué fuerte. Hostia, pues... Qué fuerte la otra. Negativo. Hori da oso irakasle, negatiboa. Refuerzo positivo, hombre. Sin pasarse con el refuerzo positivo. Incluso dudara unos refuerzos positivos. Hombre, no muy pedagógicos. Zure umiak joten dau, eta ez jatu esan behar maitxia oso ondo dago jotia. No me fiela, ez da jo billar definte, pero no le pegue. Orain ez duelako beste gai bat atera, baina urrengorako. Bueno, espero dugu por lo menos Durangoko azokan berriz erikustea. Hombre bai. Imarko dugu, gudako bintetxoak... Iztxoin. Oin bai esklusiba, elemelos, barkatu ez dut erantzu, esan dozta, egun baten, euskal sortzaileak elkartzeko eta afaltzeko, baskartzeko, edo korria botatzeko Durangoko azokan. Durangoko azokan gainera? Osea, bai, ontsi dala ya, aprobetxeuta eskusa hori. Buah, pues ni deseando. Venga, pues de porque gainera hau, komentatu nion Arkakusori, porque euskal sortzailek, ez dakizu egon zinen, egin zuten bere garaian, como superbaskari bat. Egin zen ustuen Nafarroan edo don idea. Hau, sentitzen dut, ez ofendidu, baina jende gaztia esan jo. Osea, las cosas como son. Sentitzen dut, biotian mina, baina, es que... Claro, gu esartu ginen berandu euskal sortzaileen komunitatea, bueno, duela 2 urte, baina... Osea, ni urte bat. Baina, komentatu zigun Arkakuso, egon zera superafari hori tal, oso guapo gonza, eta nire egin zan ilusio de, osala ezagutza euskal sortzaile guztia, pues, baskari batean, tal, eta Arkakusok esan zidan, bueno, pues, gura baduzu. Twitchekoak bakarrik, bez, hori. A los hechos me remito. Esan zidan, en plan, gura baduzu, lako beste bat egitea, zuk organizatu da, ¿no? Tani, bueno, como de organizar. Bueno, venga. De repente, en plan, bueno, esan zidan, bai, komendatu taldetik, no sé qué, tani. Bai, hola, zueko, eskaixa enbio, egun honetan, apunta eta lako da reservauko. Horren, nigatik, bai, mesedes. O sea, behintzat, pues, ezagutza, elkar ezagutza, eta que haya un poco más de confis. Vale. Baina... Bai, azokan bai. Ez dakit makitoratiko gira guztiok nahi dugun. Bai. Ni bignati bai, baina bueno. Bai. Así que hori. Pues hori. Emotza egin jati oso. Dola, no? Motza egin jati lau, motzaren laburra. No, exatarra. Ay, pues bueno, pues tenéis, o sea, eroso, en general. Bai, o sea, normal. ¿Y sabes lo que te esperabas? Es que no, ez neukan expectativa. Ya, es que ayer sartu zaren, bueno, zein agure gidoia. Ez da gidoia. Es que, nik uste dut, o sea, a ver, ni irratixo dezen nintzen izan zen un nixan, galdakauko irratirako, o sea, ez egin mazen zosos, bueno, edo zuein, zimaz zuek zaio batzuk, aboleo, eta itxen ginen un nixan gerra dau. Evidentemente, ez ekigun gidoi bat zer zan. Eta ez ginen itxen gidoia, pero nos veamos por los ceros de Úbeda 20.000 veces. Como no nos gusta hablar ni nada, basan, setako emio gidoi bat, si loco, o sea, no soy en boría para nada. Pues soyes, hablas y te vas. Orduan ez dut flipado. Ergu normalean hori, oza, gidoiak prestatzen ditugu saio hasi baino ordu erdi lehenago. Oza, da itxe, oza... Gidoi mentala. Hori, gidoi mentala, bueno, zer galdetu el diogu, oza, de hecho, bidetik joan garen etxetik metrora, hasi gara letzen, zer galdetu el diogu ondeari. Hasi zondo, zumi venido, jaki. Ba, ez dugu galdetu ezer, etxatu dugunean. Ba, izan en plan, ostia, bira, youtuberra denez, enfokatu dezakedu en plan, nola si zen YouTube, ez dugu ezer ikutu da YouTube. Osea, da, jendeak elkarrizketatziotu nian da, beti galdera igualak eta da, si es que ya sartzen ja internet da, baukazu informazio hori, ¿pa qué me preguntas? O sea... Bueno, azkenan, kontatu como gure ibilbidea, eta artikatera dira como... Es que más, es que necesitan lagunekin dicho es una, ¿no? En plan, hablar. Ya, bueno, es que ez gara kasetaria, que es lo que tiene. Ez dakigu, batxutan ateratzen dira ondo eta beste batxutxarra. Bueno, txeka. Berako, badaki Andrea ez egin kasu, niago nahi zenean, gidoia not fan. No, ese güey. Berako, badaki. De hecho, Arkakuso zegoenean, nos hacía ahí el carrito, o sea, nabaritxe... ¿Qué protagonista? Nabaritxe da pillo bat, kasetaritxe ikasi duela, eta beti, como que lo redirigía todo,
mujer perfecta. Baina ez dago hemen. Bueno, Arkakuso, Laizter berriz ere maketorratian. Egin behar dugu benetan, como, mítica medalla edo zeo, porque Arkakuso da hiru de lau aldiz gure. O sea, el hormiguero. Bai, en plan como tacita delako bat. Erantzia, hori emango dut. Bat, más dekorado, beste bat gutxia. En plan firmado, orako, ba. Plantatu behar dugu, urrengo erako Arkakuso agian zeo zeren moda. Nor daki. Who knows? Da, bueno, eskerrik asko Andrea. Zuei, gomidatzi garren. Urrengo erako joan jartzen gura bestia. Zea besti. Hora egin sekundu. Hashtag bildurra. Urrengo erako espero dugu Bilbo Rock libre gota eta holan ikusten duzu benetako, bueno, ez da gurea, baina normalan erabiltzen dugun setapa, gainadako más guai, en plan toketarko, zu gainera ikasi duzunez, ikasi duzun kaseta bitza, ¿no? Bai, bueno, vamos a dejar ese tema. Bueno, sin más. Baina agian pues te hace como ver aparatos. Bueno, ella, que no es técnica, es sneak. Hostia, claro. Ez da entzuten. Claro, es que altavosak apurtuta ditut esa la movida. Pues ya. Bai, esan dau tema. Entzuten da. Era que entzuten da. Claro, Susana, tú mañana, ya que es de enchuten da como bajada total. Es, baina, bueno, ya hecho un mugikorren beste. Vale. No da como. Guazen kutriak izatera baina pendientan. No, porque es que beste pierde la esencia. Bilbo Rock era desastre, vale. Bai, ez imaginatu. Baina hori da lo guai, pixkat, desastre izatia beti. Eskerrik asko Jon Andreok, berriz ere gure saiotik igarretxeatik. Eskerrik asko Andreari, onaino etortxeatik. A ver, sin más, quedaba un bus, Bueno, ya, baina, joder, eta llevan da, onarte, o sea, ez da Bilboko izana, que da como más a paso. Pero bueno. Perdón, bueno. O sea, esta de tu horreta venga pira ondean, o sea, eskerrik asko, Zuri, eta eskerrik asko txatan egon zarien guztiei. Importante, gurekin parte hartzen. Urrango astean, agian beste gonbidatu bat, gaude hor berarekin hitz egiten, nor daki zer izango dugun. Zergatik? No sé, irudixak. Da, guapísimo, suau. Baina hori hartxutan txokin. Bai. Mari, ezer gehiago, eskerrik asko, urrengo arte, musuak, agur eta hore. Eskerrik asko.